Landare komunitateak ekologian eta landare zientzietan erabiltzen diren kontzeptu batzuk dira. Eta azken funtzioan dira landare elkarteak, eta landare horiek kointziditzen dute gune batean antzeko eskakizun ekologikoak dituztelako. Eta ondorioz daude moldatuta klima eta ingurune baldintza berdinetara. Esaterako, oian tropikala, klima tropikalean, tundra, klima polarrean, eta hemen Euskal Herrian dauzkagu baso epelak, hemen iparraldean, baso mediterraneoak hegoaldean, eta gero badira baita ere beste landare komunitate batzuk giza eraginaren ondorioz garatzen direnak, esaterako sega belardiak eta bestelakoak ere. Fitosoziologia landare komunitateak sailkatzeko erabiltzen den metodologia edo tresna bada. Nahiko berria da, 20. mendearen erdialdera edo garatu zen batipat, Europan hasi zen, baina gaur egun mundu guztian zehar erabiltzen da, eta bere funtsa da landare komunitateen ezagutza komunitate hori osatzen duten espezien identitateaz baliatuz. Beraz, konparatzen dira landare komunitate ezberdinak, beren antzekotasun floristikoaren arabera, eta horren arabera fitosoziologiak sailkapen sistema hierarkiko bat osatzen du. Taxonomia klasikoaren modukoa. Taxonomia klasikoan espezieak generoetan antolatzen dira, generoak familiatan, hauek ordenetan, klasetan dabar. Fitosoziologian ere berdin egiten da, beraz oso antzekoak diren komunitateak, izango dira, adibidez, bi baso mota nahiko berdinak direnak, pagadiat eta aristi bat, gero antzekotasun maila txikiago izango dute pinudi batekin, eta oraindik txikiagoa belardi batekin edo beste edozein ekosistemarekin. Fitosoziologiak antzekotasun maila diferente horiek, espezien osaeran arabera, denak barneratzen ditu. Garrantzia handia dauka bai zientzia basikoan eta baita ere alderdi aplikatuetan. Zientzia basikoan esaterako ekosistematan esperimentuak egiten ditugunean, ingune baldintzen aldaketak zer eragina izango duten jakiteko eta abar, importante izango da guk esperimentu hori kontestualizatu ahal izatea, eta horretarako ezinbestekoa da landare komunitate hori zein den ezagutzea. Bestalde, alderdi aplikatuari dagokiola, aldaketa globalak ekarriko dizkigun klima aldaketa, lur erabileraren aldaketa eta abar, horiek denak zer eragin izango duten jakiteko ezinbestekoa landare komunitateak ondi ezagutzea aurretikan, eta noski nola ez ere, landare inbaditzaileen eragina zein izango den aurresan izateko, eta beren jokabidea etorkizunean zein izango den jakin izateko. Horrek denak biodibertsitatearen kontserbazioan inportantzia handia dauka. Landare zientzialarien erronka nagusiena da azken finean gizakiek daukagun arazoekin lotuta dagoena, eta hori da naturaren kontserbazioa, azken finean gure etorkizuna natura eta ekosistemaren kontserbazioarekin oso loturi dago. Eta gure aldetik, gure ekarpena da landare komunitateak eta ondorioz landaredia eta ekosistemen osagai vegetal hori alden hobekien ezagutzea, ez bakarrik ze landarek eta ze animaliek osatzen dituzten ekosistema horiek, baita ere nola elkartzen diren, ze erlazio dituzten euren artean, nola funtzionatzen duten, eta horrela aldaketa globalak ekarriko dituen aldaketei errazago erantzun ahal izango diegu eta hobeto prestatu ahal izango gara eta ahal den neurrian behintzat ekosistemak eta espezieak kontserbatu ahal izateko. Hau da, biodibertsitatea kontserbatu ahal izateko.